1100 leku izen agertzen dira. Eta, bueno, izenak direz, leku izenak Arrigorriagakoak, baita agertzen dira, behin, duela askoia, Arrigorriaga izan dako zonalde batzuena, Basauri agertzen da ez asko, baina gehien bat Alonsotegi, eta gero Arrigorriagari duda dauzen zonalde batzuena, bai, Zeberetxe, Markillo, eta agertzen dira. Artxibategietatik ateratako dokumentazioa dago, izen batzuk bitxiak, ez ezagunak, batzuk erdia iztuta, eta, bueno, holan egin dugu apur bat atera izen horiek, eta ipini Arrigorriagako jendearen esku. Hemen bat zegoen, 1996an, Juanjo Agirre ikustu torti dagoela, Juanjo Agirreren toponimia de la Antilesa Arrigorriaga, liburua, 1996an, literatuta, eta niban neukan etxean, ez? Eta, bueno, hasi nintzen kontrastatzen topatutako bertan agertzen ziren izenak, eta referentziak eta nik topatutako batzuk, ez? Eta konturatu nintzen, izen batzu bai, zirela, baina beste batzuk berriak zirela. Berriak, ogintzat, Juanjoren liburuan agertzen ez zirena, bai, orduan, hasi ginen gehiago topatzen, eta, hasi ziren metatzen liburuak, ez? Liburuan dago, lehenengo eta ben agertzen dira zonaldeak, gero agertzen da sarera orokor bat, apur bat kontatzen, bitxola bera, oin kontatzen ari garena, gero aurkibide orokor bat dago, bai, aurkibide orokor horretan agertzen direz zonaldeak, gero baita ere mapa hori, hor nagoena, hori ikusten da, bai, gero irabilitako artxibategiak eta bibliografia, prezioa da 18 euroan salduko dugu, eta salduko dugu Arrigorriagan, Gailur, imprimategian, Didan, bebai, Pinpilin pausan, gero Nikoren kioskoan, Arkon eta Aldapa tabernan. Salduko dira eta Abusun ere, izena monala baita ere kulturetxean, gero guk ere, eroango genuke liburua, eta baita ere, Kaskaria tabernan.